Ohan honen irakurtzeko arrazoia da, aurten nire azken urtea dalako institutuan. Gureak eranoa praktikak egitera urtarriendik otsailera nire bi ikaskideekin, Iban eta Beñatekin. Eta datorren ikasturtean ere egongo ikasleen listan, baina ez ezagupenarekin amaitu. Zatitxo bat alde batetik eskertu nahi dien nire taldeari. Hasteko Elena eta Ameliri, nire irakaslei, hainbat momentutan asko irakatsi didatelako. Gero nire ikaskidei, Iban, Beñat, Iker, Jon, Amar eta Andoni. Eta aparte, Miriam Ikeren ezitzailea. Beste aldetik, aipatu nahi nuke pertsona bat hor dagoena, Gorka Beitia nire zidelako ikaskide hoia, eta goratzen garena horretik beratazti dela. Ana orientatzaileari ere eskertu nahi diot, nirekin ondo portatu delako 4 urte hauetan. Bukatzeko beste zatitxo bat eta bihotzez nire familiari eskaini nahi diot. Nire guasoak eta nahiari, beti lagun izan didatelako nire bizitzan. Eta maitasunez gainotzeko zuazonan estimatzen nauten ikasle eta irakaslei besterik gabe eskerrik asko guztia bat dizuazola.